Interesgarria izan da lan egitea pertsona batzuekin, duela 8 urte hasi zutena proiektua Paris 2024, handitu direnak pertsona bezala eta profesional bezala, eta nola prestatzen duten geroa. Eta ez dago erantzun bat, bakotsak bere erantzuna dauka, nola kreatzen duzun datorren kapitulu profesionala. Joana Bidegain, coach eta prestatzailea. Kirolean, kudeaketa arloan lanean ari diren laguntzaile eta antolatzaile lanak egiten ditu. Gaur egun Parisko Joko Olinpikoen antolakuntzan lanean aritu direnekin dabil, erronka berriak bilatzen. Nik askotan erabiltzen dudala kotxa ezagutunena esplikatzeko nik zer egiten dudan. Nire terrenoa ez da futbol zelai bat, baina da enpresa mundua, ez? Orduan, gauza hainitz ikusteko dut adibidez Valverde batekin, baina gehiago lan egiten dut bat banean, orduan gehiago ikusteko dut adibidez Martin Fiz batekin, eta taldeko coach bezala. Zera ni beti esaten dut, pertsona batek objektibo bat badauka, zuk adibidez bihar maratoia egin nahi baldin baduzu, probabilitate asko daukazu amaitzeko entrenatzen bazara. Baina zer bentaja duzun coach bat hartzea, agian zure entrenamenduak hobetuko ditu zure izatera, nola bizitzen duzun kilometro bakotsak aldatzen du, eta lanerako gauza berdina da. Zu askotan ez da denborarik hartzen jakiteko zer egin nahi dugun gure lan karrera profesionalean, eta askotan esaten dut denak gara ekintzaileak, eta gure ekintzaileetasun handia da gure laneko karrera kreatzea, ez? Zure datorren kilometroa, zure datorren kapitulua, eta askotan lan egiten dudan da laguntzea nire klienteak erabakitzeko berak erabaki dezain zen den bere datorren kilometroa, eta gero nola bizitzen alduen kilometro hori albezain ongi. Ekintzailetasuna ezinez niretzat hitz hitz magikoa ez den, baina hitz importantea da. Ni Baionakoa naiz, entzuten alduzu iparraldeko azentua, naiz eta orain iparraldean esaten duten hegoalderuntz egin dudala asko, eta ama bizkaitarra dut. Esker ama. Eta sortu naiz Baionan, egin ditut estudioak Frantzian, eta gero estudio izan karrera bat nun esan dudan, hori da egin nahi dudana, alderantziz, niri asko gustatu izan zait ikastea. Eta nire objektiboa bizian zen ikaslea izatea. Eta uste dut lortu duela, baina ez pentsatzen nuen bezala. Hasi dut nire karrera finantza korporatiboetan, industria handietan, ezan ere mundua, baina bai finantza gustatu zaizkit ariketa bezala, eta erabili ditut transizioak egiteko. Horrek lagundu nau bilakatzen, dela 10 urte baino gehiago, konsultora bezala inpaktu munduan, laguntzen ekintzaileak haien finantza estrategiekin eta ere bai dirua biltzen eta negoziatzen inbertsoreekin. Hori egin eta gero, Estatu Batuetara joan naiz, han bilakatu naiz, French American Chamber of Commerceko zuzendaria, eta hor asko ikasi dut lan egiten enpresa munduko handienekin eta txikienekin, eta urte guztietatik gazteak ezain gazteekin, eta orain dela 7 urte iritsi naiz Bilbora. Iristea ez da hain erresa izan, ni pentsatzen nuen euskalduna izanez, inglesa hitz eginez, erderaz Mexikoko azentu ez hitz eginez, frantsesez hitz eginez, hemen erregina bezala biziko nintzela, baina inork ez ninduen itxaroten. Orduan, izan da momentu bat berriz nire bizia asmatzeko, eta nola erabili gustatzen zitzaidan guztia munduak behar duenarentzat. Eta gehienetan esaten dut,
gure arazoetan bilakatzen garela ekspertuak. Eta nire arazo handiena izan da berriz asmatzea profesionalki. Orduan, iduritzen zait nire bidea egin dudala eta laguntzen albadut norbait bidean ere asmatzen haien karrera eta nola izan haien direnak haien ingurumen profesionaletan. Hori, pixkat luzea izan da, ez? Interesgarria da gaur egun bizitzea eta galdera horiek izatea, zeren legez kanpo izaten ahalko zinateke galdera horrekin beste eremu batean. Baina esperantza handiak ditut, orain dela aste bat izan da The Women World Football Summit Bilbon, eta ezagutu dut adibidez Neozelandako emakume bat ari dena serioski pentsatzen Arabiara bizitzera, eta esaten baina Arabia, emakumeen eta esaten ez zara hartzen, duela 5 urte aldatu denetik erregea, nik lan egiten dut bakarrik Arabiako enpresekin nun emazteak erabakitzen dituzten, eta zoragarria da. Eta nola? Nire garaian ezin nintzen sartu, nire senarrak, oraingo senarrak lehen mutil lagunazenak lan egiten zuen Arabian, baina ni nola ez nintzen ezkondu ezin nintzen sartu, eta orain bilakatzen da Eldorado bat, eta estatu batuetan gertatzen dena. Orduan, interesgarria da momentu honetan bizitzea. Nik emakumea eta kirola munduan eta enpresagintza munduan ikusten dudana da, argia beti gizuneruntz joaten dela, orduan modelo berri bat asumitzea dela nire ustez gure soluzio interesgarri bat, eta ez konparatzea bortxaz beste modelu bat eredu batetti funtzionatzen duena batzuentzat, baina agian gure suertea edo originalitatea ditakeela management edo berri bat inposatzea. Hor, nire ustez da diferentzia handiena coach kirol munduan eta profesionalki. Nire obligazio bakarra coach bezala da laguntzea nire klienteak berak barruan dituen erantzunak atzematea eta argitzea pixka bat barruan dituen erantzunen bila joatea. Ni segur naiz zu zarela zure biziko ekspertu berena, baina batzutan influentzia daukazu kanpokoa eta zaila da jakitea zinez zure intuizioak eta zure barruan daukazunak. Orduan, ez da nire mundua inposatzea, baina da laguntzea nire klientea bere munduarekin konektatzea berriz. Interesgarria izan da lan egitea pertsona batzuekin, duela 8 urte hasi zutena proiektua Paris 2024, handitu direnak pertsona bezala eta profesional bezala, eta nola prestatzen duten geroa. Kirolariak bezala, esaten dute daukazula piko emozionala bizitzen duzula zure biziko amets handiena, baina lana egin dutenak ez dira bortxaz kirolaria bezala, nun datorren 4 urteetan ez dira bortxaz denak joango Los Angelesera, baina emozioa bai berdina dela eta momentu honetan lan egiten dugu hobeto bizitzen geroa, eta ere bai nola bakotsak, eta ez dago erantzun bat, bakotsak bere erantzuna dauka, nola kreatzen duzun datorren kapitulu profesionala, batzuk segituko dute Milanera, segituko dute Los Angelesela, eta beste batzuk adibidez ezagutzen dute pertsona bat, erabaki duena bere pasioa zaldia direla, eta bilakatzea kreatzea enpresa bat, zaldien egin eta duzu bienestar. Bai, masajista bezala zaldientzat, beste batzuk erabaki dute urte bat hartzea bidaiatzeko eta gero ikusteko eta agian beste industria batera joatea, beste batzuk nahi dute munduko kopa, futboleko kopan lan egin, eta beste batzuk kreatzen dute beste bizi estilu bat eta joaten dira animaliak zaintzera ez dakit nora. Zinez, bakotsak bere eredua, baina bai importantea da ametsa eta gero beste amets bat kreatzea. Ni nahiko lasai nago ez jakiteaz nun egongo naizen hemendik 4 urtera. Dakidan gauza bakarra da segitu nahi duela ikasten eta ikaslea segitzen izan nahi duela.
Eta orain aurtengo erronka handiena da nola erroak sendotu Euskal Herrian. Naiz eta Euskal Herrian egon, beti kanporuntz nabil lan egitera. Eta horrek esan nahi du praktikoki, nire etxetik lan egiten dudala, internet erabiliz munduarekin konektatuz, eta orain bai sentitzen dudala beharra Euskal Herriarekin gehiago konektatu izatea. Goi mailako kirolak beti ditu erronkak, baina erronka horiek topatzen, bideratzen eta lortzen laguntzen gaituzten pertsonak beharrezkoak dira. Banaka baino hobe, taldean beti urrunago heltzen baikara. Kirol eskolan ere, gero eta gehiago gara kiroletik hasi eta ikasteko.